Lagunok, adiskideok ongi etorri, zemuzate, hemen geha eta zesupen kanalean, nola ez, eta proba txiki bat ingot, ia audioa ondo dagoen, martxan dagoen, ea ba, kaixo, bai, ondo joa asuntua, bueno lagunok, bueno lagunok, ba, hain gaude zimino handi bat garaitu nahian, eta ez da borreza kontua, Ostra, ber, txata ondo ikusteten, hori bestea, ez detenen probatu. Ajustetxoak, bakizue hasiera honetan. Ez. Kaixo. Bai, dana martxan dago. Bueno, ba, bost batekin nago, nola ez. Bost purtzil batekin. Ostia, haundi ikusten dere burua hemen. Jos! Hoi burua gizona. Piskatan txaukuet. Pontxu bat. Eta... Ostia, raro ite zaite gertu, no? Bueno. Aitzakiak amaitu dira, txantxak amaitu dira. Hor dago, zimino erraldoia. Eta beha garaitu gabe ez dago pasatzik. Ez dago aurreitik. Vale, hola beto. Bueno ba, bagoaz, lehenengo saiakera. Bueno, paisajea bizkat ikusiko dugu, Budako eskorra. Bueno, Buda ez zer den, zehazki. Baina... Ikustezu ze estatua elegantea. Inguru bikaina. Sustrai ikaragarria. Oso polita, artistikoki jokua, baina... Neiko lan pasatzeko lagunok. Dio! Bai norbait! Zemuz geha, ikusi dute YouTubeen zure komentarioa, nola Jenichiro garaitu nun, eta gero ezkutuko lanen ibili naiz, honeaino iritsi arte. Zimino erraldoia aurrean dut. Ia ba, zemuz. Hombre, pentsauko zuen bezala saiakera batzukin ditut, hemen zuzeneko nasi horretik. Piskat, beti bezala piskat, lehenengo fasei tamaina hartuta nago. Kontuz. Kontuan dizibili behar da. Epa, jaso deu lehenengo, egurra. Ufa, kontuz tazio. Arrebato ikaragarri dauzke. Hain da momentua, erasotzeko. Dios. Bueno, beroketa lagunok. Berpiztu gaitezen. Zaiz, lehenengo pasei offline pixkat tamaina hartuta neon, baina zuzenekon beste historia bat izatea. Epa. Sendatu gaitezen, noski. Latza norbait, latza. Latza da kontua. Honekin estrategia diferentek jarraitu ditut. Epa. Buzkerra! Buzker pozointxu gutatze ditu. Lotxagame honek. Kontuz, hori mani dio. Zertibila de momentu txoatzuk ukitze ditu, baina ez da horrez aurre ikuste horire. Ostia, eman indit. Sendadi, tasio sendadi. Epa, horrela! Oso tarte txikik edozke jotzeko, oso txikik. Baina salten gau. Baina. Momentu txoa. Arrapatu nau, ostia. Gertuko erasortan arrapatzali mozaitu. Ja, eriotza gertu. Tala izan dagoen kontan. Bueno, beroketa zen, Bakizu, lehenengo saioa, pixkat tamaina hartu.
Gero nire kaxa jokatzeten nene asko zurrutigo egoten naiz. Pixka arraroitz. Berez gertugo hobeto da, baina jokatzeko hobea da, baina bueno, hitzakitan, bakizue. Goazen ba, bigarren saiakera. Ah! Urruntzeak unor kolpe txar batzu botatzen ditu. Doiorra da bintzat tipoa, Ufa! Miraria, hor harrapatu ez izana. Salto indet eta horrekin libratu naiz. Leku txarretan sartzen nahi naiz, Tazket garbi gauzak. Nola jokatu beroten. Ikusmen periferiko suboptimoa, Tasio. Ez dut ulertu. Ikusmen periferiko suboptimoa. Berea. Zimino ana. Kontuz. Sendatu gaitezen. Bazen. Bai, harrapatu du. Ahulda de momentu txoiek aprobetxo gura dago. Kontuz. Aprobetxatu momentua. Kontuz. Bai, man. Atxeden pixkat hartuko du. Bat horrela. Egurrean, Tasio, egurrean. Egurrean, Tasio. Ematen. Eman dio galanta. Eta bigarren fasera goaz, lagunok. Vale, bigarren fasea oso desberdina. Ikusiko zuen, nola ezpata hartzeun. Lehen buru gutxiko abazanoen ja batez. Buru gabe, gure ziminoa. Zaiatuko nahiz parea kolpe sartzen hor. Eta ies. Hor terror edo beldurra olako zeuke. Kontuz. Bai, momentu hortan bertan balin bazare, akabo. Barra bat betetzea beldurrana. Eta egitezea. Ostia, kontuz. Arrotu gabe, Tasio arrotu gabe. Distantzia mantendu ezagun pixkatean. Epa! Hor da terror. Bat horrela. Hor kolpetxo bat duze. Eski, ostia. Gertuatzen naizenetan larri biltzen naiz. Eta karo, ez ba naiz gertuatzen ez nio kolpe izartu. Hau asuntoa komplikatu da. Kontuz. Hor, erasotzeko momentu litzake, baina denbora ere ez dit ematen. Epa. Koldarrena, Tasio, koldar. Bat bi, iru, lau, hor lau kolpe dauzke, eta hor momentutxo hau. Baina gero ze, Tasio. Ez ze kolpe sartu dut, eskaz bat, txiki bat bakarrik. Zaila ikusten dik hau, Vale, terror, eta sarbi ezaion kolpetxoa. Joder. Kolpetxo bat hor, eta guazen urrutira. Bueno, pixkana egea. Mantxo, baina
Ah. Sendaten berko nuke, Ez da txantxetako kontua. Kolpetxo bat eta guazen. Beak indu iezor. Badator. Badator arropuntza. Bat, bi, hiru eta lau. Eta kolpetxoa. Eta ies. Vale, terror. Kontuz. Eta momentu aproposa. Garbi ikusi. Oin. Kolpetxo bat eta... Me caben Dios! Hostia, es que esta reza, Esta reza... Va, Lator. ¡Opa! ¡Oh! Ufa. Ia golkon bat beste ematea zuen, norbait eta lagunak gero hau bukautakon irakurrekoet. Baina, ez goaz oso ondo, Bueno, hor denborak ondo eraman da. Bere kolpean justu ondoren sartzea liman aizor, aukera dago, baina... Bi... Hiru... Eta lau... Guazen... Vale, guazen atzetik... Kontuz... Hau pazientzia berdana, Meuko hauen dio... Modu ontan jokauta behintzan, noski... Vale, momentua, kolpe... Momentu txarra. Bi... Hiru... Eta lau... Guazen... Ez da, martxa hontan pasakoeten, Bat, bi... Hiru eta lau... Gehi, gertuatu naiz, tontoa izan naiz... Me caben zotz... Venga, gragia bat... Ufa... Tentsioa armailetan... Guazen... Ufa... Bat... Bi... Hiru... Eta lau... Me caben Dios! Berriz kagade bola inestet ba... Toben... Salduta lagunok... Ufa... Pareta, me caben Dios! Pareta joet, la hostia. Galtzak bete lan, lagunok. Martxa hontan... Ia bat esatea zuen. Ilargi etorri da. Kaixo Ilargi. Zemuz geha. A ber. Ikusen, gertuago jolasten duzulako pantailatik. Aitzakia, ona. Ados norbait. Oin urortu ez esan izenean. Ole, lehenengo saiakeran garaipenan bila. Norbait. Bigarren saiakera zan. Opa norbait. Hemen etzen truko bat zuaitzekin. Kaixo Ilargi, ondo zabiltzara espero dut. Norbaitek Ilargiri. Eta Ilargik, bai, txegeritxi berri, txaparroi galantak harrapatu nau. Jaja, zu ondo baita. Kolpetxoa, zu bai jaso galanta. Bertxian erik erazke, ontxe guzki, ontxe lainoa. Eta horreke, beste itzaki bat jartzearen horreke izorro dit, argien euken ingurun, baten ilundu inda, eta... Aitzaki faltaik ez dugu. Kolpetxoa, zu jaso bai galanta. Txifloa ez dezu, ezta? Ez dauket, hori protesi bada, hondik ez dauket. Gure sekiro gaixoa baino hobeto ziur. Nola engainatzen duen. Bat bi hiru lau, tximinoan aurrean. Bat bi hiru lau, tximinoan aurrean. Aitzakikin, ez da? Aitzakikin ez da tximinoa bakatzen. Ez ba. Bueno, bi saiak ere inditut. Hirugarren mila, jongo geha. Lehenengoa beroketa zan, bigarrenen txokuntxa marribilegea. Baina... Aholkoak behar ditut, Epa! Zer deu! Tasio! Jo, eske... PlayStation kamera hor dauket modu txarren jarrita. Zerbait fijo gaimer diote.
Telebistan gainen apoiauta dagoela, beste gabe eta... Bueno. Ba... Xorra pixkat honea, otori horko nuke. Bai. Ba... Ezintza zuaitza engantxau? Eo zerbait hemen, bai. Zuaitza engantxau baiket, baina... Zertako da galdera. Eo inventatzen nabil, ez da zondo aizea. Bai, nola zen, txikota bota diket eta... Eta zuaitza engantxau, baina... Eta ze. Aholkoa badaukat, norbaitek. Eske ze... Ondo entzuten azue, por zirto, ez? Lehenengo fasean, bere erasoak saiestu eta bigarrenean parri egin. Parri! Bai, Ostia, parri, Norbait, txentxei, zabaldu zure jakinduria. Ostia, parri, Eta... Letra gorria botatzen unen urrutiratu inberkoet, ez? Zaipanik, Norbait, bueno, saiatuko naiz. Norbaiti beti kasoin da beti ondo ibili izan naiz, da... Horregatik, boto de konfianza hori daukezu. Norbait. Saiau, ea... Vale. Lehenengo fasen orduan... Bere erasoak saiestu eta bigarrenean parri egin. Lehenengo fasen bastante ondo egin izan, ez? Ba, pasatu dugu, behintzat. Ez oso larrire gainea. Ni uste lehenengo fasean nahiko kontrolatuak. Eta bigarrengon parria, bale. Parria... Gainera, bigarren fasean parri egiten bai ezu eraso vertikal handiari, tontatuak geratzen da eta orduan lantza bere lepoan erabiliezkero kriston aberia egiten diozu. Lantza? Ostia. Ba, lantzare preste ukiurko du orduan. Bale. Bai, pentsatzen hon zehose izango zala, Bale, ados. Koazen ba. 3. saiakera. Gaur kontan. No, zer nabil zuaitzetan? Ie! Epa! Momentua da kolpeak sartzeko launok. Epa, kontuz! Ufa, larri eta zio. Justo librau naiz. Vale, lasaitu baitezen, Txikota, tak. Eta kolpea sartu diot. Txikotari esker. Hori zitalkon teknika txikotana. Kontuz, momentu txarra. Vale, hau bai momentu ona. Bai. Hor zaurgarri da gure zibinoa. Vale, sendatu baitezen. Vale, bai salto ingo normalen. Ez, gertu neolako, ez? Kontuz, Uzker pozointxua. Ufa. Sartu diegu kolpetxoa. Epa. Epa, kontuz! Harrapatu nau. Zepoan harrapatu nau. Nondo! Hor harrapatu da nindun, muerto. Vale, zaurgarri da berriz ere. Zendatu baitezen. Eta ies egin dizeun. Harrapatu inau, mekaben zotz. Kakazarra. Hori gaizki Tasio barka ezina. Tasioren despistea hor. Aurreak aimer da. Aurreak ajumber da. Hori da. Hori teunen aurreak ajumber da. Horrei tamaina hartuta neon. Baina despistea turkiet. Bueno, guazen. Epa, kontuz. Salto handi bat etorrikoa. Bai, badator, aurrea. Eta kolpetxoa sartu. Bueno, hor gaude. Venga. Jak! Bilarginen teknika. Kontuz! Ufa. Hor... Libratu binez, pixka txiripa aukiet, Vale, hau da momentua. Ondo. Kolpe sorta, bikaina, sartu diogu.
Eta bain salto luzea etorrikoa. Hori da, ies egin. Eta beste kolpe sorta bikain bat sartu. Kontuz! Kakazarra. Kakazarra. Arrotu ginaiz, pixkator. Bueno, bazen hortxe dago. Bizitzei gabe dago. Urrungo kolpeak egin daukeu. Vale, hau egina dago. Eta bigarren fasera goaz, bizitza estra hori galduta, bi kalabazakin, eta ia ze martxa. Parriak ingo iteu norbaitek esan bezala, eta ber zen mozkutean. Oin despistago eta zio txatakin. Putz pozoik du ba, ondo ari da kabroia, Kabroia ni edo ziminoa. Goazen, urruti, Vale, eta bain Parri asuntoa. Ea ba. Ostia, earke hasigea, lehenengo. Vale. Ostia, ze polora pautana, No, me cabe en Dios. Joder. Ez dakit zerbait duten, parriko eskor horrekin. Kontuz! Hor salto inberko nuke igual. Kontuz! Tasio, kontuz! Ufa. Jo, eske paeta kontra nago berriz dela, hostia. Ez, kontuz! Bizitzei gabe, Me caben, dio. Gragean jarri beretut martxan hor. Ea bat parri asunto horitzen guzera bate du noain. Vale, urrundu pixkat. Lasaitu. Ez da gize distantzita jarri, Emaiak. Me cabe en el salto invernon. Dios, horrein dut salto baina. Ostia, beste bizitza bat, irugarrena, kontuz. Vale, grageatxo bat. Salto hori ondo ina. Kontuz. Epa. Goazen azkar! Nuko, hauen dios. Eriotzatik gertu tasio. Berriz ere. Terror! Ostia, barra hori bete xamarra neuken. Galtzak betelan, tasioarentzat. Bueno, ia bat esatia zuen. Ona norbait, putz pozeindua, ondo idak abroia, Zeu tasio. Eskerrik asko. Ai ama. Bueno, ze esatia zuen, nola ikusi ez asuntoa. Ez da oso konbentzituta estrategia honekin, Oitu enberkoet, ze distantzita jarri baret, hori da nire zalantza. Bertan egon berkoet ez, gertu, eta lehenengo fase oso ondo, bigarrena ez. Eske, karo, gertu nago eta terror botatzen honen, arazoa da noiz parriin. Terror botatzen honen, ez da erreza, Joko oso zaila, Zango jazue, joko oso zaila. Ostia. Karo, lehen urrutira hainitzan da. Ekipa huitema terror kentzeko. Bale, zer da, hemen dauket kalabaza berde kon musgo, pentsatzatu idala. Piratukoet. Ez hau benenoa. Zein da terrorrentzat, a ber. Eta bizitza gutxiago jongo izu. A ber, terrorrena zein da, bakizue? Adivina...
Ez du hartzen terror, figurita, galabaza... Antidoto en polvo? Hau, veneno. Veneno eta terror desberdina. Baldurre, matei, baldurre, Baldur's Gate. Hemen. Agente pacificador. Reduce la acumulación de terror. Vale, hemen deu, bai. Vale, hori prest. Hauken dengot. Molesta bukar egiteula. Grageaik ez daukeu ja. Txarra hori. Vale, terrorentzako bauket. Orduan, oin saiatuko gea. Bigarren fasen hasieran terrorrentzako hori hartukoet. Eta gero saioko naiz gertu egoten, parriak iten, nola libratzen naizen zea atake letra gorrina atake itenen, baten salto egin behar da, baina hor azkena hola hil naiz, Alare normalen ez zaitu Baldur's Gate horrek akatzen, ez normalen ez. Baina, karo, oain bai, gertu nabilelako. Kontuz hormarekin bai. Hostia, horman kontra gau naiz. Tonton mon. Zertan nahi naiz. Vale, gragea leku saldatu nahi no, baina, bueno, berdin da. Venga. Jaiatuko gea. Hormakin kontuz. Gertu jarriko naiz. Eta terrorrentzako medizina hori hartukoet, eta gero aldanen urrutiatu. Horre, terror botatzeunen, igual, atzeak abeharren aurreaka jun behar dut, bere bizkarrea jun behar dut, beak aurreak botatzeu hori, bizkarren gutxigo hartzeu, leku gutxigo hartzeu, terrorrak. Eta hori, letra gorri botatzeunen, ze salto, ez? Nik salto egitea ikustet hor. Ea bala, gero posturare azkar betetze izu, igual bestetelako parriekin ondo osmatzen. Venga, guazen ba. Gaur pasatzea alin baet, bueno. Zaila, zaila da, baina. Nora! Gaizka segea. Zizau! Kontuz, tazio kontuz. Hankatartetik txak. Ator, koldar hori. Uzkerra. Hostia, hor venenoa sartzeu uste zerrekin. Kontura beneon. Bai. Venenoa terror izango egon. Kontuz. Ufa. Kaka zarra. Volumen alto dauket eta beldurtu itenez. Terror, hostia! Ez gara ondo hasi partida dutan, Esan berra dago. Hostia, hor perspektiba galdu deu. Pareta, bueno. Hemen erdien, no? Zeus. Ea ba. Nola libratu geha hor. Ondo. Kontuz. Ufa. Kontuz! Harrapatu inau. Ez, bizina, me cago en Dios! Uste honin litzala. Eta tonto dut agatu nahi zor.
Aia buelta ematen, baina hasiera txarra eukiet eta... Justu liorra nahi zorre. Bazen. Vale, lehenengo fasea indeu. Baina gragea gabe gaude. Eta... asuntoa ez da borreza. Bueno, bintzat entrenatzeko aprotxatuko dugu. Zea. Vale, agente pacificador. Hau hartzea komenia. Txak, traoska. Eta ez dauko gehiago ezer, bueno, saia gaita zen. Vale, terror. Kontuz. Opa, con terror. Kontuz terror. Beste aukera bat, bai, aukeu. Beste berpizkunde bat. Aprobetxa ezagun. Tamaina hartzeko bare. Eske horra rotu iten ez. Vale, saltokin bai. Vale, hori kasi deu. Kontuz terror. Ea, ba. Epa! Ze izan da hori! Ze, esate jazue, lagunok. Kontuz hormarekin, bai, kontuz bigarren fasen zure postura puskau gabe. Oaino gertau zait, postura puskatuit. Ez dakit, hor... Eriotxa izan da, estaino! Bai. Eriotxa eman didate. Iepa, estaino, zemuz beha... hemen egia estaino. Beste zeimino hau garaitu nahian, baina ez dago bat erreza. Oain kontuatu naiz, lauko kolpe hori sartzeun momentu hortan, notizionak txut tasio animatzeko. Notizionak? Ze notizi? Lauko hortan, lehenengon parri egitenan, hor gehatu itea ez du segitzen lauko serie horrekin. Hor momentu izangoa kolpetxoa sartzeko. Eta gero hori saltokin bai letra gorrin eraso bat eskibatzen nula. Eta gero... ze konklusio gehi oteraet. Ez dakit. Kontu zibila behar dela. Bizitza hontan. Agente pacificador... emate unez desente dauzket. Zeben berriz kargatua berriz bost. Bale, 16 dauzket. 16 eta bost, 21 bat. 21 bat saiakera egiteko baina bauzket. Epa! Ondo! Ilargi, ondo! Doble maulorrek bisita ingo igula, lehazpira. Ondo, baina, karo, bentsatzen un notizionak izango ziala... Notizio hori baino behagoak gutxi. Egi da. Baina, banekin elkartuko ginala bestelare. Baina bai, notizio bikaina da. Eta, ez da niuta norbait zok egon bidotu azarete, Lehazpiko festak dira, eta larun bat atxalden, ilargi etorrikoa, eta doble maulorra bai. Eta zuek akaso animatzat, Eta zuek gertu gatuko segurasko, baina... Baina gonbidapena hor duzue. Kontuz. Vale, hasiera baina lehelo hain dut, ezin dut hona hasi, Konzentrazin joe, hasio. Eske ya parrekin pentsatzen nahi naiz. Claro, oso big fase diferente dira. Notazio, espabilatu, Txantxak amaitu dira. Vale, momentu da. Bai, segidan kolpetxo. Ez! Bai. Ondo.
Opa. Oh. Hor eromen momentu bat eukitzeu da, hostia, urrutia timera. Bai, harrapatu deu. Bale, bain salto ingo. Zuaitzak iratazkauta gau naiz, hostia! Oh! Joder! Ze hasiera txarrain daun, Guazen. Hostia, txikotana kontuz, kontutan hartzakoa. Kontuz, eromena! Vale, hor txaukeu. Kontuz. Dios! Era un espero hori. Kakazarra. Bosak zaila izaten jarraitzeu notizien ondoren, hori da, horrek eman dit disgustoa. Pentsatzen hon truko bat topa uzen nula, baina ez. Vale, venga, konzentrazio, Tasio. Vale, ia lehenengo fasea nahiko txukun pasatze duen, bigarren aukera behi okutzeko. Guazen. Momentua zen kolpea sartzeko. Baina momentu. Kontuz. Txikota. Kontuz. Vale. Epa. Errekurso asko, ez zigin honek. Vale, oin ondo sigue, Hostia, eta kolpe hori ze. Tasio. Vale, kontu zuen, salto ingula. Justo librau naiz, Hostia. Dio! Jode, horrek bai! Hosti, venga, Ala. Zagit, hor despistea oso zeukiet. Batzutan kolpe horiek, heltzeko horiek oso ondo libratzen ditu, eta bestatzen, ez? Baina errapau nago iruzpala baldi segidan, da hor txakunda partida.
Trukoa norbaitek esan moduan parri egitea bigarren fasen, tximi mareauta usteko denboratxo batez. Mantzio geharra, agian bere erasoak saiestea bigarren fasean ere izan daiteke Tasiorentzako estrategia hobeagoa. Tasio trademark! Kontua... estrategia pentsatu emer dugu, ziurretik. Kontua... urruti biltzea, baina kriston pazientzia behar da hortako. Osea, oso momentu gutxi daude kolpea sartzeko. Parri asuntoa... garbi ikusten. Gustat saiatu horretela norbaiten estrategiakin. Parriak eta pixkat... ez dakit zesan. Bai, luze jongo da hola. Naiz eta jokalari gehienentzako parriak egitea errazagoa izan. Venga, orduan parri egin ditut. Genichirokin emisteko ustadu zaian estrategia onak ez nitulako hartu hasieratik, gero estrategia aldaketa asko egin nituen. Hemen ondo egin behar dugu. Parri aukeratuko dugu estrategia bezala. Hori da inberrekoa, nik uste. Beraz, venga. Kosta dengo zaitik baloitzea. Baina, bueno, bestelare ieska egin itzan, da egin itzan ikauz hondik iten nahi. Guazen! Bale, bain, konzentrazio, parrian bila. Venga! Konzentrazioa hondiz, lehen fase hau. Ostia, argi gora bera gueke... Gaben zat. Bantxe guzki atatzea, bantxe lainotu eta zigrazik egiten horrek. Hauteskunde hauetan parri aukeratu. Ez da harrapatzen, hori. Hauteskunde hauetan parri aukeratu. Bueno, guazen. Bain, tentuz, Tentuz hasiera hontan. Puzkerra. Hostia. Me cago en Dios. Kamara purtzila ikusi zo zein don? Eta paretan kontra gehatzean nire kulpa izan da, baina gero... Joder. Txikota ez zait atera. Ez dut gara izan man. Hau da gure momentua. Hostia! Caben zotz, Joder! Ratxa txarra rapa dute. Utze hitzakik oso guapa zaude, venga egurra tximiri. Eskarrik asko. Ratxa txarra rapa dute. Azken bi partidak eskasak ditut eta... asuntu aukertzen nahi dela unok. Zer baden moa makigu? Ez dakit. Ordu bete, kutxero era. Asuntu aukertzen nahi da. Ez dut bate garbi ikusten noen txortan. Gertugotik. Baitu berko nuke, Gabin dio.
¡Jo! Hostia, es que... ¡Ah! Uf. Joder. Joder. Despistatu geha, zeharo. Despistatu geha, zeharo. Alright, jaja, uf. Lagunok. Momentu kritikoak. Horko zuzene kontan. Kritikoa kontua, kritikoa. Zema demo amakigu... 6 minutu. Nik lehen fasen distantzia mantenduko nuke eta 4 estokaden ondorengo tarte txortan emanez, akatzen jun, poliki. Lehenengo no bigarrengon. Teknika beneko segurua zen. Luze baino seguruagoa. Esan ezu, lehenengo fasen o bigarrengon? Lehenengon, ez? Ai... Bai, despistatu nabil, eske gertu nahonen harrapatu itena urruti nahonen, bai. Dios! Venga. Lehen eiz jongo bere ondoa, ze paetan kontra gertzen eiz zorrauta. Media distancia. Txikota! Ah! Joder. Kontua ez bali manaiz gertuatzen. Jode. Pakete distantzia guztitan. Hala nahi. Maiopa! Eta giz esan barro. Despistatu nabil zeharo. Jode. Venga. Esan berrona ez bali monez gertuatzen, ez du egiten ezan da jarrita bat aldatea eta beste biltzeko hori. Jack! Epa, momentua! Ez! Joder. Arazoak, lagunok. Lehenengo fasea kontrolatuan euken da ez da gizte hartu deskontrolatu entzen. Inspirazio momentu txoatu ekidu.
harrapakina izan datazio. De dio lagunok. Zer esate jazue. Hemen dia, Ekaitza eta Eider Gorro. Zer muzate lagunok. Ba... Txo, emone hurra, haupa. Ekaitza bizar sexy. Iep Ekaitza. Beste eguneko samoraia pasatzen nuen? Bai, Ekaitza. Pasan nuen eta YouTubeko kanalen jarriat. Pasio zupe YouTube eta PeerTuben, hor dago. Offline pasan nuen eta gero komentatzen jarriat. Kostata, ikaragarri kostauta gero, pasan nuen. Eider Gorro, kaixo, Ilargi guapa, estainu tio bueno, kaixo Ilargi, eta hemen gehadanok. Ba... Kriston krisi pasatzen nahi nahiz, bantxe. Bi fase hauzke, eta lehenengo fasea kontroletu neuken, lehenengo saiakeratan pasaude lehenengo fasea, eta azken iruzpalau saiakeratan lehenengo fasea pelota intzait. Normala egitzea izue. Ez dakit, izke, igual nekau itea bat, eta ja ez dauka inbesteko atentzioa eta azkar reakzionatzeko kapazitatea, o... Ez dakit asuntua nola dagoen, baina... Honei buelta eman berra dago, Bai, hasi zenen oso ondo itezen nuen lehenengo fasea. Eta zer aldatu da? Tasio, zer aldatu da? Nik uste gertugotik hain itzala. Ez dakit nola hain itzan. Hau joku komplikatua lagunok. Dios! Nik uste pazientzia gutxiokin zabiltzala oain. Lasai jolastu behar da. Jak! Eta kolpetxoa. Vale. Pazientzekin ino. Venga. Vale, hor. Ah, yes. Urrundu. Yo! What is it? Nola sartu ditu hori baina? Joder! Venga. Iesi bakarrik bali manabil. Baina. Hori. Ez dut, iesen bakarrik bali manabil da, urruti bali manabil. Ah! Despiste guari. Venga. Vale, hoy salto en go. Ori. Orintzak, zibino. Vale, hor salto iteare ondo tortzela usted. Frutito dala. Ah, golpetxo sartito. Chicota. Vale, golpe sorta politia. Vale, salto a tor kontuz. Ah. Kontuz.
Dios. ¡Ah, paleta con todos! Me comen. Eta eriotza, eriotez, bizik. Eutxi eta zio, eutxi. Vale. Vale, baina hartuko dugu. Baldurrantzako botika. Eta txarra da, ez duzi gabe nahola. Eta zei gabe, bai. Bueno, igual bizitza bat gehatzea hor, Beste berpiste bat gehatzea igual. Kontuz. Epa. Vale, parri oain, parri. Parri asuntoa bain, Ez, kontuz! Ufa. Parri asuntoa bain, venga. Parri eta kolpea. Bueno, ojo, ¡Epa! ¡Zertan hoi! ¡Me cago en tío! ¡Hostia! Airetako... Hau komplikazioa, airetako... eski hori ez dut manejatzen. Airetako salto hori, la hostia! Ai. Bai, hasi zenen oso... Harry kalimotxo bat eta relajatu. Harry Potter, hoxe merko nuke. Zerbezako eskor bat? Ojo. Hoi da, hoi entzak, tximino... Oso ondo, ole, baina oso ezki zaude kalabazei gabe. Parri, ele bat eta errez. Parri, berdin. Ele bat eta errezatu, honme jolastua. El salto de la ballena indizo. Parri hortxe bat, a ver tokatzean. Ai. Jo, ikusten zuen, lehenengo fasekin, bigarren fasea oendik gana ez dut ondo ikasi. Eta el salto de la ballena indit eta horra rapatu inau, da hor ez dakit zein beharreten, korrika ies inberkoet, edo... Kontua da, lehenengo fasekin, nahola moskeautaz, asko okertu den ere rendimendua lehenengo fasen, Igual besti gabe, nekatzen nahi izalako izango, Baina, jode, lehenengo fasea kontrolatu gozion. Hartzen pixkat. Nik ustet, erasokorro jokatu etela hasieran. Oain pixkat koldarxeago hain naizela, eta gero erasoa jundako nire akatsa batzeuken, da... betikoa. Baina lehenengo dominauta zenun... Bai. Ea ba. Bintzat, itxura hona lehenengo fasen eman behar dugu. Bigarrengo nondik ikasten egin naiz. Ojo komplikatu bat, Dios! Fijau gehiotan, txikotakin bere burura erasotzea. Bai, kontuatz, ataka momentu hona emateu. Bai, eske ez dit demo baten normalen. Txikota azaltzaitenako berdea, igual gerturatu inber da momentu hortan. Jode, eske... Dark Souls azeko simplego, hemen zema variante daude. Kabezotz... Bazen ba. Pazientzikin, baina... Koldarra izan gabe. Hauza. Txikota! Ostia, noa, nungo txikota ba. Behan du, eman diot, emata unez. Jos. Epa, kontuz. Momentutxoa. Kontuz. Kaben, Dios. Venga. Heiki, Tasio, heiki. Oi, ama, ze hasiera. Txikot!
Salto dator, kontuz. Hori zapla azkarra. Dale, txo. Hoi zapla azkarra. Me cago en Dios. Zer deo? Normala itzaltzaizuek hemen gertatzen nahi dana. Dios. Ba, nik uste joku honekin... Norbait, guapo... Nik uste joku honekin... Zuzeneko motzak inberdiala. Eta jokaldi motzak, ba... Konzentrau eta... Saio batein da fuera, ja... Ordu betetik aurrea hemen ja zeinik ez dago. Jak! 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 A ver, pixkan mareatzeten nola, bueltaka. Jak! Epa, nundo. Joder! Igual urruti naholako jo ez dut baten denbora, Kontuz. Pareta. Me cago en Dios. Tío, golpeik sartu bendik. Hau fundamentua. Caben dioro! Haze despiste eukiten. Arrotu ginez da. Bagoaz! Txikoteatzen! Bueno, kolpe sorta! Egurra eman dit beste behin ere. Egurra! Nekatzearen teknika. Motzak eta laburrak. Hoi izan dut nik. Hostia. Taino. Aupa, Ibaios! Ibaios eus, aupa txaldeon. Iepe Ibaios, potxo galanta. Neri honen lehenengo fasea Genichiro baino asko zailagoa egintzitzaidan. Ba, no jodas, norbait, bai, Eske zaila da, putaseme gure, Dio. Haupa estan da norbait, Ibaios aspaldiko, Ibaios zemuz geha. Ja, bak izun bezala instalautu hauket, ordenadoren Signalis zure itzulpen bikaina, eta laizter joku purtzile hau. Harrika botako leiotik eta ja Signalisen hasiko naiz. Eske Twitch nahiko utzita, espaldiko, beraz. Eta Signalisen hasiko naiz, euskaraz daola, Ibaiosen itzulpenakin, da nien mentzea. Mierda hontan jokatzen da, erderaz baina. Hori Tasisope, gustatzen izan. Atope emozionauta da mil, Signalis euskaraz jolasteko, bai.
Bai, nahi nun Sekiro bukau, eta gero hasi, gauza pixkat ordenen iteko, baina joko egiten izaten pelotakin, esagerazio bat, Eta neuk Hollow Knighten itzulpena norbaitek. Arra. Bai, ostia, nik ere nahiko nuke bigarren aldiz jokau Hollow Knight oengontan euskeraz. Jokatu nun playan, bere garaien gazteleraz, da itzulpen hori ere hain politia izan da, sakrabia da. Bueno, azken saiak ere ingoet, eta agur esango izuet, jokunekin ja desesperatzen hasita. Goazen tasio. Bintzat itxura ona ematea da helburu azken saiak ere hontan. Azkena? Laster Silksong. Silksong, Leister? Bueno, Leister Lul. Bueno, ez dugu presaik. Jendek beti Silksonekin ja pixkat... Irutzea jendea pixkat latoso dala. Presaik goi jokatzeko. ¡Me cabe en Dios! Bueno. Bueno, berriz hasiko naiz. Muerte. Teaz gaitezen berriz zerotik. Importantena, Silksong joku ondi izango da, eta ondo ateatzea da. Ez, gero presaka eta gaizki eta ez, lasai. 2026? 2027? Lasai. Obra bikain bat italin baue, ondo. Azken saiakeran urrengoa. Azken saiakeretan bigarrena. Ea. Zer da hau? Baita jo edo ze? Ostia. Jak. Kontuz. Momentua da, kolpetxoa sartzeko. Me cabe en Dios, salto indet ba. Ostia, hoi hasiera baina zer deu, tasio. Hori. Aurrea, egin behar da hor, aurrea. Oain berriz salto ingo eta berriz aurrea. Ez du bin. Busker erasoa. Bai. Ez. Hola, segunda va. Dios. Mentxe utziko dugu lagunok. Bai, Nior A2. Hobeto berandu, baina ondo. Azkena. Nola mugitzen den monstro zantarra. Bai. Zaila benetan. Zaila lagunok. Zaila. Venga, beste bat ingoet. Azkena. Venga, lasai, urrengo lortuko duzu. Zetuzte, baina azken saiakeratan, gero indet azken saiakera bat, gero bigarrena, eta hirugarrenari merkoet ez. Azkena. Dale tasi hostia. Venga. Ahal duzula. Bakit... Ja, joko pixka ezautzen hazitan hau. Bakit pasatzea posible dala, baina bakit dola mirarik ez da hola. Hola baten, ez, inberkoetu ondo ikasi, mugimendu guztik, zea, venga, orduk sartu, hola.
Bueno, beste saiak eratxo bat ingo dugu. Ohorezkoa, eta honekin ja agurri zengo zait. Oain gertutik ibiliko naiz, que oso urrutitik nabil, koldar jokatzen naiz, gero gertuatzenen kaka, eta hasieran oldarkorra jokatu eta hobeto ibili naiz. Beraz, bere azpin sartzen gehiotan saiatuko naiz. Hasierategia bere azpira. Ipurdi bila. Bueno, momentuz bat dutx, kolpea sartu jo eta behar nik batez. Hola aguantatzea lima deu. Ah, txikota! Bai. Behitu ze ondo hasi gehan, lagunok. Puzkerra. Ojo. Ah. Oso azkar moitzea, hori da problema. Golpe sorta ikaragarria. Hasiera bikaina eta zioren eskutik. Ah! Ez nola ikutu bendik, no hit, Ah, jundan no hit. Bai, txikota, jak! Epa. Hostia. No, pareta auketatzen ez. Bai. Ufa! Librada ikaragarrien detor. Kontuz! Ez ba! Kaben dio! Bueno, venga, guazen. Me caben dios, kontuz! Vale, salto a dator. Momentua. Vale. Tiene esta tía. Hostia, no sartu naiz. Me cabe, tío. Vale, hostia, beste agente pacificador, abortu berrado. Oen, pare a golpe. Ios. Vale, oen, parri asuntoa, venga. Ondo, salto txoagor. Oenze. Salto inda, libratu naiz. Parri asuntoa oen. Parriko eskorra indio dela. Inbertzen momentun gainea. Kontuz! Ies, tensio!
Uaaaa, kriston terrorzaren harrapatu nagoe. Behintzat, ohorezko amaiera eman diegu gaurko saioari. Ohorezko amaiera lagunok. Hobe isilik geratuko balitz. Zein ni? Oaingon paliza jasoko du tximik. Hobe isilik geratuko balitz. Hori pentsatu dagoa zabaldu duen momentuan. Ez! Bale, nugu jite esan detelako. Ganetik, aizin jatu. Ama, oso ondo aizin jan. Pentsatut egin zarela. Txalo, eharra, ona, baina oso ondo orengoan. Baina ondo, hoi da bigarren fasean teknika. Eriotza, baina oso ondo. Harri bat egiten azue beste saiakera bat itea, baina... Aizesan lagunok. Venga. Azken saiakeratan laugarren nahingo du? Dale. Azken saiakeratan laugarrena. Jo, eske. Azken. Te lo juro por Snoopy, azkena. Eske bat, saiakera hon bat indakon bat animatu itea, baina... Bakit, asuntoa gordina daola. Bueno. Venga. Laugarrena, ez? Azkenengotatik laugarrena. Nik fase diferente dauzket jokalari bezala. Boss bat... Jak! Golpe sorta... Y es... ¡Me cabe en Dios! ¡Hori ez! Joder... Ustezue, ze hasiera eman dioten? Aurro mazan. Hori izan da laugarrena. Eta boan jabai. Bost ingoiteu. Azken bostak. Eta bosgarren honekin, ba... Pasa eta segi. Aurre. Bale, hor. Eske zoko hortan. Bost edo 10. Zoko hortan asuntoa beltza jartzea, salto indet ba! Salto indet ba, epaile jauna! Maiok, tasio! Hori behar deu. Zimino hori behar deu. Preso berriz ere. Hormaren aurka. Sudupe gaztea. Saltotxoa, bai, hori berdeu, nekaraiz. Me cago en Dios. Oh!
eman ba hor, tasio eman ba hor. Ufa! Oh! Joder! Kontuz! Ostia, hori ez! Tasio hori ez! Bueno. Galdu eta ibili naiz hor, Ostia, paret... eske zer da, hau? Greiz dela situatzen, zeatik hainbeste paret? Zer da, txikitzen nahi da espazioa hemen, eo? Bueno. Ta Honda, lagunok, Honda. Hauxe izan da gaurkoa. Hauxe izan da gaurkoa. Agurrak zuentzako. Eskerrik asko, izan zaten da noi. Desesperante xamarra da joku hau, baina, bueno, jarraituko deu. Eta igual Sekiro utziko hemen erdin, deskanso bat ingoet, hilabete batzutakoa, eta Ibaiosen itzulpen Signalisekin jarraituko deu, beste egun baten, ze... Hau ja, desesperante xamarra da, lagunok! Saikera honak izan txuzu. Zailegia. Zuri, joku purtzila. Bai. Niretzako zailegia da. Egia da, Dark Soulsetan eukieten habilidadea, hemen igual ez dago eta hainbeste, parria, eta zea, eta... Nina izan jokalari mota batik, ondik eta zaila goita zaita kasua, baina nik ustot... Oso purtzila da jokoa, oso. Eta bueno, agur esango izuet, saikera hauekin, eta beste baten jarraituko dugu, lagunok. Ondo izan, beste bat arte, eta Twitchen ikusugu elkar datuzen egunotan. Ondo izan.